Bueno, prote berdez ari dira, etengabe, berriro, baina bailara honek erakusten du benetan hemen herri honetan dagoen egoera sozioekonomikoa. Etorri dadila urkullu, urolalde honetara ikusteko zein den benetan egoera. Hemen dauden prote bakar, bakarrak dira herri mobilizazioa langileek beraien eskubideak defendatzeko egiten ari diren borroka langileen borroka eta gazteriaren borroka. Hoi edira hemen dauden brote berde bakarrak. Bailararen egoera horoko rapizka bate azaltzeko jon basurko hitzein digun. gu. Egun hon, honek urola gure eskualdeari kalte handia eragin dio eta eragiten ari zaio. Korrogadoz, grumal, TS fundiziones dira horren adibide ezagunenak, baina beste lantegi txiki askok itxi dute edo kinkala daude. Eskuartean ditugun datuek 2008ko eskualdeko langabezia tasa euneko amalau bat dela diote eta tendentzia gorakoa da. Desindustrializazio prozesuan sartuta dago gure eskualdea. Langabeziaren goraka, goraka da hori batez ere industrian emanda, da, baina zerbitzuetan ere lanpostua galtzen ari dira. Eta ez hori bakarrik, pobrezia ere goraka doa. eta gero eta familia gehiago janari bila joan behar dute edo larri aldi laguntzak jasotzen ari dira gazteen egoera ere ez da oso ona. Hau da krezi honek utzi duen aurrolan, baina arazoa ez da kojunturala. Hau ez da utako ekaitzak bezala, desagertu egiten direla etorri, etorri diren bezala. Arazoa sistema bera da, krezia sistematikoa da, eredu honekin krisitik krezera goaz, eta bada errotonda er, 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 ontatik ere ateratzeko, eskerretik ateratzeko gainera. Orain arteko ereduak ez du balio, porrot egin du beste eredu bat eraiki behar dugu. Langileak oso kezkatuta gaude betiko eskemak eta betiko eredua defenditzen jarraitzen dutenekin. Adegida, langileen eskubideen urrezketaren erreferentea estatu espainol osoan. Neoliberaletan neoliberalenak dira adegiko buruzagiak. Langileen artean beldurra eragin nahi dute, lanpostuak altzeko beldurra. Eta hori ere nabaria da gure eskualdean. Lan orduak nahi dituzte, ordu estrak egitera behartu, soldata txikitu, Hau da, lan baldintzak nabarmen okartu nahi dituzte. Eta hori dena impunitate osoarekin egin nahi dute. Beraz, langileak ezin du amore eman. Orain, inoz baino gehiago, gure eskubideen alde borrokatu behar dugu. Eta Europako autoskunde hauek borrokarako esparru bat bezala ulertzen ditugu. Beste nabarmendu behar dugu egoera larri honetan, eskualdeontako honetako langileriak sekurako indarra eta potentziala erakusten ari dela. Eskualde honek buru altxako du, noski baietz baina ez kresiari ekarri gaituen eredu bidetik. Beste eredu batetik aterako gara kresi honetatik, pertsonak benetan erdigunean jartzen dituena. Enpresetan ere demokrazien oinarritutako harremanak bultzatuko dituenak, inguruarikiko errespetuan oinarritutako eredue izango dena, eta tokiko ekonomia zarduratuko dena, ez multinazionaletaz da ez enpresa handi moskinetaz. Beraz, hautezkunda hauetan bi ereduren artean aukeratu behar da. Bata troikarena, adegi eta peneu erena, eta bestea ehatxe bildurena. Pertsonak lehen lerroan kokatzen dituena, langileen eskubideen defentzan beti lehenengo lerroan egongo dena. Hemen gaudenok argi daukago zein den gure aukera, eta gure aukera ehatxe bildu da. Langileak Josu Juaristi Bruselara ermango dugu. Gora Euskal Herriko langileria! Gora!